Bueno, haupa, gu gatoz, ez dagokigun selekzioi buruz hitz egitea, eta, mundialak inola oso jende asko motibau zan, eta, gu gure ikuspuntu emango, edo, gusta ez zaizuen. Naiz mundiala ospau, zuten asko hemen gurea nahi dugulako esan dezagun Espainola badago euskalduna tambien Sergio Ramos egun lehena kritikatzen Bera dalako nazkareiena biguna ematen Ez daki konportatzen ez da ere hitz egiten Eskolan etzun etikare aprobatzen Noiz baita etuko jau arazo denei gaina Mundialen batean gutateako deu txampaina Ikurriñakin atzean sartuko dugu kaina Gubizigaren tokia ez baida Espainia Gazizten bakiak bitago Fernando Torres Urrengo partidu bere konbokatu mesedez Chelsea kiruro bendioi pagau eta golik ez Laizter da mutuko dira bera erostez Por el punto de Milan Pepe Reina dauka Otor duen erregina Jantza, jantza, jantza Beti oparitzen du Pepe Reina gole bat Obejotako luke portero labakat Noiz baitatuko deu arazo denei gaina Mundialen batean gugateako deu txampaina Ikurriñakin atzean sartuko dugu kaina Gubizigaren tokia ez baita Espainia Roxa bibirekin dizkio hainbat leio Ari eske sartu ditu aurten golako gehiago Dena inda jasotzen du nik dezaken gehiago Bera baino bea bajeiriko peio Agotan intzun, primeran debuta Selekzioak itonen errekorra lortuta Gure ustez dago oso sobrevaloratuta Ia, bila, hijo de fruta Noiz baitatuko deu arazo denei gaina Mundialen batean gugateako deu txampaina Ikurriñakin atzean sartuko dugu kaina Gubizigaren tokia ez baita Espainia Sagarra manzana, ikatza karronero Casillas abeti talde ontan portero Inoiz ez du berak uste porteria zero Golako paritzen bera da honen zero Kritika nahi diteu, oin periodistak edo Hor dauden Manolo Lama eta Tomas Roncero Kadena serrenda biltzan azkatzen honezkero Serritzali eta jarrikaka inzona Noiz baitatuko deu arazo denei gaina Mundialen batean gugateako txampaina Ikurriñakin atzean sartuko dugu kaina Gubizigaren tokia ez baita Espainia